Ongi etorriak, Nafarroako bufoiakeko beste programa batera. Bueno, gaurko bazirudien kartelak hemen egon behar zirela, baina, pues ez daude. Orduan hemen zurgorriko kartelarekin jarraitzen dugu, baina, bueno, gure energia badugu, astena izan da, hemen gaude zuendako berri freskoekin, eta gainera bagaude lehenengo blokeko ja erdigunean, ze Daniel eta Maider izango ditugu beste lau programa gehiago, haiekin eta listo, etorriko dira gonbidatu berriak. Beraz, guazen ba, haiekin elkartzera, eta ea zer kontatzen diguten gaurkoan. Kaixo, egunan, zer moduz? Arratsalde hon. Kaixo. Hola. Zer moduz zaudete? Ongi? Hemen gara jainkoaren aurrean. Jainkoaren aurrean? Jainkoaren enpean. Jainkoaren menpean. De menpean. Menpean ez. Pean. Vale. Pean. Ellos se pean. Pean. Se apean. Se apean al autobús. Energiaz beteriko pertsona bakarra naiz gaur platoa. Hori da. Gaur eta beti. Orain bueno, ni batzutan, baina gaur ez. Keinago momentu... Txar batean? Nire bizitzan, bai. Bai? Zer eta zan, bai? Nire momentu bigun batean, nire bizitzan. Orduan Daniel, bueno, Daniel me kompensa. Bai. Un es kompensa amb l'altre. Un es kompensa amb l'altre? Bai, ez que eraiz poliglota. Ez ingo dugu katalanez? Eta poligama. Eta poligama. Poligama, politoxikomana eta poliglota. Osa, poliden guztia. Polipoket. Polizia ezik. Polizia ezik. Polipoket, polivalente. Polipoket pixka bat bai. Polibretano. Poliespan. Badakitzu txiste, badakitzu txiste bat katalanieraz. Esan. Zer egiten dute hiru katalanek mai bat miaskatzen? Ageratzen den droga... No, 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 no. No, zer dira hiru katalan mai bat miazkatzen? Lamentable. Lamentable! Ongi etorriak aurko bufoiera! Hora indikan, plato zarrarekin, hause kusira da. Bai, bai. Hause puto kristo. Bai, badak ez dugu ikusiko kartela guk. Zuguk? Osa, nik bai, baina zuek ez dakit, nik espero dut baietzu, lehenengo blokea bukatzea... Ez que gaurko etorri bartzen, baina ez dakit ze letxe egertzen ari den. Izango dira... Igual etorri behar da itxasotik da hor... Italiatik da hor, bai, itxasora etorri behar da. Itxasora, bai. Gaur gelditxu da aduana baten edo. Bueno, pues gero dago berri bat eta igual honekin lotuta dago, eh? Horregatik bat zute dut. Apa, beira! Igual, hemen. Baina lehenengo dihoa zurea, Maider. Zurea urtemeri edo... Urtemeriak edo... Barregarriak iruditzen dizkidan bitxikeriak. Urtemeriak edo ez. Urtemeriak edo... Atratzen zaitena... Zerak atzu gaur, libretean. A ber, libreta, bueno, libreta... Bai. Rulos. Bai. Bale, pues gaurko urtemeriaetan daukat... Orain dela, egun urte normalak ziren gauzak. Okay. Ta me daude gauza pillo bat, baina ekarri ditut bi, porque bestela... Poliomielitis. Bai, poliomielitis, la gripe española. La gripe española? Ez, hori ez dute karri. Ah, vale. Bueno, bai, izan zen horrein dela egun urte gutxi gora bera. Ze izan zen la gripe española kontatu mesedez, Maider? Ze izan zen? Jode, pues como una pandemia. Bai, eh? Bai. Eta nori eragiten zion? Ba... Ba, españolei, eh? Españolei. Usteiat. Txiroei. Español txiroei. A ver, da pixka bat autónomo en cuota bezala. Justo. Es que, claro, o sea, horrendikan sufrite ditugu gripe espainolaren konsekuentzia direla. Claro, claro. Horrein dela egun urte hori izan zen, eta horrein, pues hori, horren ditute autónomoik. Baila, baila. Bueno, horrein dela egun urte normalak ziren gauzak, que me desbiaiz. Margatu. Ja, nahiko desbiatu oso. Hau oso serio bada. Bai, venga, ba. Bai, bai, oso serio da, beira. Ekarri ditut bi, vale? Moko noi serio. Horrein dela egun, bai, mira, pues... Pues ez dago desenkaminau. Kukuz klana... Kukuz klana, horrein dela egun urte, Kukuz klana bezalako talde txintxo, majo eta... Bai, eta genozidak, bai. Pues oso talde normala, zena. Ba, horako talde batek patrozinatzen dituen, ba, pues partidos, en plan... Zeixo? Bai, kirola, kotxe karrerak, partiduak, bai, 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 zen patrozinatzen... Kukuz Klan! Baina, patrozina, este programa! Eitzen zituzten haien aktu terrorista bandaliko inhumano guztiak. Eta patrozinau be bai, ozenko maiakunde politiko espezie bat. Bai, bai, karo, eske bere liderrak sartzen ziren politikan. Hori bai, baina hemen?
Edo diozu estatu batuetan. Estatu batuetan. Ah, vale. Claro, okay, okay, okay. Horregatik, horregatik. Jode fuerte, hemen, jode, hemen hori ez da gertatzen, nire koña. Bai, talde racista, supremacista bat, politikan sartua. Ya, egia da. Hemen fiebre espainola dekin ez. Ikus ezin, fiebre espainola ekin fanzien danak. Hori da. Fanzien, erradikauta. Hori ba. De hecho, ez dakit dakizuen, boxek atrezitunean amabi eskaino hauek Andaluziako hauteskundeetan. Daniel! Ez dakit nola haitzen zen. Daniel ez dakit zer. Ez zen Daniel? David, David. Daniel el travieso. David Luke, da Kukuz Klanen izandako lider bat, zoriondo zuen Santiago Abascal. Bai, eta Trump ere. Ja, Trump ere. Bale, eh? Ok. Loturanik ez dago, bai, bueno. Igual bapaten ikusten dugu box horre, jo que se, Bartzelonako kamiseteta. Rosaliaren moduan, eh? Motomami, motobox. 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 Motonazi. Bale, hori da, bitxikeri bat. A veces. Oso bichia, desde luego. Bai, bai, bai. Partido de Cricket Nacional de Bermeo, patrocinado por el Ku Klux Klan. Oixe. Por Botavox. Oixe, o por Botavox, hori da. Por Botavox. Da, bueno, ere bai, honen inguruan ere bai, ikustut lege hau aterazela Ku Klux Klanetik ere bai, o izan zen haien proposamena, 1881, Chicagon lege bat ezarri zuten non jende itxusia, claro, itxusia... Nor jartzen zituen hor estandarrak. Ez dakize kriteriorekin, baina, bueno, jende, ni libratu genintzen, o sea, fijo, que me da igual. No, ni importa jatu. Zaila, supes ez. Ba, jende itxusiari isunak jartzen altzizkieten etxetik ateratzen baziren kalera. Que me cuen? Egun, o sea, egun sentian. Claro, porque ikusgarri galditzen zan. Gauen atera baziren. Claro. Ateratzen, es plan eskandalo publiko. Zuezin zara etxetik atera, itxusia izan da, etxetik ateratzen bazara, isuna. Por feo. Ostras. Bai, txika hor. Hau da, beretazkoa. Bai, bai, bai. Zin zoen gobernuan, Emma García. Emma García. Bai, mugombrez. Oixe. Eta no jaten zituen estandarrak, eta hau interesgarri hori interzait. Imaginez bat izan doa la trikimaiu bat arrazista izateko, eh? Ja, hemen itxusiak, beltzak itxusiak. Bai. Ja. Claro. Adibidez, hori jada kriterio bat. Ke putada, edo como kapazitista izateko. Bai, bai. Ez que da horrekin daukaz erikusia handia. En plan, pues, deformazioak edo hori. Bai, edo esiñoak edo. Hori da. Ba, dakizue, hau da, kurioso, esan duzuna da razakeriaren kontua, eta ez que ez dakize lekutan espreski, baina, nola... TikTok. Tailandia. Ez da Latinoamerikako herrialde bat. Bai. Dela, dago, El Salvador. Ah, fijo. Ahi ba! Madagaskar. El Salvador. Madagaskar. Bai. Pues, barkatu. Karnetean. Feo. Ez, feo ez, baina jartzen du haien kolorea. En plan, negro, marrón, manchado. Ez, baina, eta gainera dute izen espezifikoak, eh? Vale. Bai, porque egon zan usada da. Zer fuerte! Itxo, igual ez en El Salvador, eh? Ez que, bueno, ez dut esango herrialdea. Vale. Porque, bada, Latinoamerikako bat, baina egon nintzen, emakue bat elkarrizketatzen behin, eta santzian, ah, República Dominicanan! Zer, República Dominicanan! A behira, El Salvador, ez que oso antzakoak dian. Ez dira antzakoak. Baina Centroamerikan dute. Bueno, la cosa, que hori, orduan, eta hango, joaten ziren nehi hartzen eta jartzen dizuten, baina ez zeuzen kriterio, en plan de ama beltza, ita txuria, mulato, ez, rollo, behar zaituzten, mulato! Bai! Errubera kromatiko baten. Bai. Jode, ez que goniz ondartxan aste bat. Bai, ez que Espainiako tipu bat joan zen, honekin batera, joan ziren de kooperazion, ez dakitzer, eta tipa zen oso txuria, baina tipoa zen nahiko morenoa, gara, Espainian daude jende moreno asko. Eta joaten zen, eta jarri zioten deneian mulato edo horrelako zen, bai. Eta beraz okan, kistor ilusioan, en plan, bebe gira mulato, eta gizan. Gara, bango jendearentzat, gero paiatzen dituztena. Claro. Baina bai, zu. Que ponen tu DNI, la hostia. Bai. Bueno, gutxinez hori ematen dieten DNI, Ku Klux Klanek seguro ez dela emango... Bai, ez da ere. En plan, zera pertsona, zu, ze. Identifikatu zer, zertarako. Bai. Ez dituz eskubideak. Hala, kaka! Ez behar duela benerako. Eta hau izan da urte merideak, Maider Lazkan horrekin. Tararatat! Tararatatatata! Ke marabila! Marabila. Zer gauden, egun urtetik ona. Eta ze hobeto egongo garen hemendik egun urtera. Gu hilda! Ni de puta koña. Ni de puta koña? No, hilda bai, hobeto ez. Ah, vale. Hobeto ez. Igual, suizan usar vampiro. Bai.
Nik baditut ja da zazpireunda emezortzi urte, naz Aramisen primoa, bai. Bai, Ni esango nuke zu izan zaitezkera vampiro, Daniel. Zer gaitek. Ez dakit? Bekain falta gaitek. Bekain falta gaitek. Nire baratxuriarekiko afiziaren gaitek. Nire horregatik, bai. Nire jendea zaitut. Morditeko afizioa gaitek. Bai, izango nintzen, nosferatu. Izan zaitezke, nosferatu. Kaldu, berdik da. Bai. Hombre, beti goizien itxen dut. Bai, egitzerakoan. Oso naturalu tengo jaten. Bueno, ekipo, berriekin goaz. Bueno, pues alizu edo moduan, kartela eta llegatzen, eta izan daiteke, Baionako portuan gertatzen ari den asuntoa gatik. Ze hor dode zamaketariak hor jota fuego, ze badago, bueno, badakizu nahi... Sobre todo fuego. Jo, sobre todo fuego. Que me cuen. Ze Macron dauka, orain, egingo duera da, pentsioen erreforma bat. Ditzen dela, erretretaren erreforma, badakizu, eh? Erretrete. Erretretaren erreforma. Vale. Oie, erretrete. Bai, erretrete, ez da gitzagatik. Vale. Baina, nahi... Kaka egiten du lako frantxezen gainean. Izan daiteke! Izan daiteke! Ja komedia da bide daiteke, bai. Ja, retrete. Bueno, pues ahora, nigo nahi ditu, iruro gaitagi. Le toalet. Le toalet. La reforme de toalet. Ba, bai, horrela ditzen da, baina. Iruro gaitagi urtetik, igo nahi ditu, pentsioak eskuratzeko adina, iruro gaitala urtetara. Vale. Eta jendea dago, loka! Bai. Eta, gero, kotizazioaren urteak nahi ditu digo, berrogeita bitik, berrogeita irura. Claro. Eta jendea, gero, hau, Espainian ze bat urterekin orain jubilatu zaitezke? Irurogeita zazpi. Irurogeita, bueno, irurogeita bost, irurogeita zazpi, bueno, prejubilatu irurogeita batekin. Bai, baina nahi ditu bai. Igo irurogeita. Hori da. Claro. Pues hemen ere... Zai, goira da, bost urte diferentzia. Hori da, asunto gehiago da ditugu ez, pilpillean, eta jendea ez dago jota fogo. Pero, ba. Pero bai, oren ikusi dituzue. Es que lo de alokaus, eh? No, es que tocat interneta etxean... Alokaus. Gaizki. Hori esan dozalia, hori da bazial. Eh? Esan doa loka. Ando de pechaban aloka. Egia da. Egia da, hori. Es mentida. Begira, eh? Begira frantzutea. Jota fuego. Jota fuego. Jota fuego. Mazo de fuego. Frantzesak generalian ez dauia gauzako zondo itxean. Oin bai, manifak? Manifak? Puta madre. Buah, ikusi duzu, eh? Puta madre. Ah, ni ikusi clip bat Macronena, komento nahi dut dara, bai. Bale. Bai, bai, eskeria, dela gaizki baina, bueno, bagetak eta manifestazioak oso ongi. Eta kruasanak ere bai. Kruasan, manifestazioak. Eta gazta. Pasillo oso bat. Eta ratatui. Egia da. Pues izango dugu, janaria eta manifak. Bai. Top. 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 Pasillo oso bat gaztaren zat supermerkauan eta ondoko pasillo osua... Gasolina. Hoi, xa. Gasolina bat eta garagardo botila koktel molotofak egiteko. Que maravilla. Ba bai, hor dago, horrela daude, eta horregatik gure Nafarroko bufoia, pues kartela ez da digatzen. Gauzat esan bitzut, gero hemen, itxeo zuzute txiki bat, kontenedore batean, la gente se gara danos la cabeza. Kalo, borroka! Danos la cabeza. Bo, eski, mira, egin dirrazia pika bat zen, horretara zidito honek, ikusi nuen lego gunean, irudi bat, zeudela, frantxez batzuk hor afaria hartzen restaurante batean. Ulala. Bai, eta ikusten zen lehiotikan, dena sua... Ah, bai! Eta jendea hora faltzen da sua nasa! No, baina gainera, restaurante bat, de metre pajarita bai, bino da... Bai, elegante eta jendea superglasa, eta dena hori kalea erretzen, eta denak... Bai, bai, lucha... Fine. Bueno, lucha de clases. Kontrasteak ez, hori da, ez? Batzuen beharra beste... Oin, nahaztu egin behar da. Ignorantzia. Igual egiten zuten alagia hor kanpoan eta aprobetxaban las brasas. Ba behira, ba behira. Nero jartzen dute musika, oso hori dago. Batukadak ez da behitxan, eh? Ez, baina batukadak hemen gara aficionados. Batukadak ez da behitxan. Oi, gorrota ituz batukadak. Hemen, konturatu gare, violentzia normala dauela oso kastigau eta duen goiaz ala violentzia auditiva. Da gure eskapabide bakarra, batukadekin, batukadeen bidez. Karo. Da violentziaren eskapada. Nik ez dut hori ikusi. Nik ikusi dut, nik ikusi nabeen klip bat, non Macron, Zebilen, defendatzen jubilazio data atzeratzea larogei urtetara arteen. Larogei urtetara arteen? Porque ahora, oin bizigare asko. Bizigare oso zaharreretara ino, eta orduan, ba, pues, lan gehiago inbiako da, porque horretarako bizigara, lan haitxeko. En fin, gauzia da, entrevistan erdixan, konturatzen dala, dabilela jendiai esaten, ei, zinturoia apretau digau, kontribuiru inbiagau, no seke, lan egin biagau, eta konturatzen da dukola larogei mila euroko erloju bat. Eta duan, entrevistan erdixan zeta dut, hau da oso importantia, eta kentzen du erlojua. Entrevistan erdixan, drag. Drag! Drag!
Egiten dau performance de art. Drag de clases. Temeo en la oreja. Wow. Orixe da. Erretrete. Orixe da. Erretrete, reforma horregatik izango da, eske... La reforma de toalet. Erloju hori azpixean basoen korresponsal bat ONG batekoa esaten eskerrik asko Emanuel Macron. Bueno, igual korresponsal... Ja. Ai, porque bestela ez dut explikatzen. Zetarako inzela nago. Osa, la logei urtetan egon izuela, eh? A ber, hori da bere... Paranoia. En sus valido. Ja, igual, bat, bat, gizue gauza hori psikologiko kien. Esa, nago metatzen hori. Bai, esaten dizutela gauza oso oso txar bat. Ah, bueno. Eta orduan gero pixka bat hain txarra ez den zerbait esaten dizutenean, baina oso txarra denean, zure burua esaten du, hau, bueno, esan hain txarra. Ez que, amatxo, dauko tumore bat zerebruan, no, que soy gay. Hori da, hori da! Ama, dauko tumore bat zerebruan, que no, que soy gay. Hori da, zuke egiten nuena. Pixka bat zuen nuena, bueno, taktika ona da. Bada, bai, el sándwich. Taktika ona da. Ba, hori bueno, pues horrela dago asuntoa. Orduan zer hemen zer egingo dugu? En la reformaren eta pentsioen reformaren. Abolitu egin bada lana. Abolitu egin bada lana eta zer egingo dugu? Kaina batzuk hartu hor taberna. Vale. Normalan egiten duguna. Kritika pare bat sare sozialetan. Ue, ue, una mierda, kapitalismo, muerte! Bai. De cañas. Puta madre. Nik daukot ideia bat, porque jendiak esaten dau... Jendiak esaten dau oso importantia dala lana eta ezin dala lana erditxik kendu, porque empresarioak dio oso oso importantiak lana sortzeko eta fortuna sortzeko... Baina nik esate dut, lana kenduko balitz. Porque gaz, hogeta irugarren mendian gaz, 2023 mendian gaz. Eta, ja dugu teknologia kristona non lanen eguneko oso handi bat, kenduleik erditxik, no pasa nada, egongo zan janarixa, egongo zan gauzak, igual. Baina jendia esan dago, si bueno, eta segon biegare, denak etxian botata, nik uste dut. Ez. Usteo jendia duko la kristoneko ansiedade bat, eta ez baduko lana bere bizitza bideratzeko bota bidala liotik bera. Bai, bueno, COVID-ean ikusi zen baita, eh? Hoixe da! Ni oroitzen daiz, nire amaz atentzio gani, nire amaz dago prejubilatu bat, esaten zio nire aitari, jo, eski zu behintzat lanera joaten zara. Ez, gauza positibo bat moduan, joaten zara, jendearekin zaude, ezak izan bauzu zerbait egiteko, ez? Eta nik uste, bai, behar dugula, eginkizun bat, oza, eta behar du... Rutina bat izateko. Bai, hori da. Baina bai behar ditugu, oinarrizko eskubidea. Hortaz, pon una pagita. Claro. Pon una pagita del coletas, una renta basika. Del coletas. Ingo daulan gure hauenak, eta ez dauen agura ez, baina lanera fatia, hola, behartuta, estar reponiendo en el mercadón a las 6 de la mañana, igual ez da zibilizazioaren kumbrean dagoen jendearen zako bidea. Bai, eta gero lan orduak edo lan asteak, ez? Bai, porque da zaten gana beti, lehenengo mundua, baina gero gaz, amala guardu lanian, con extras sin pagar, eta ez eskatu ezer, que te corten el cuello, te tiran el rollo. Ez, eta batzutan ordu asko, zenbait lanetan ordu asko ez direla produktiboak. Ezia! Zuegon bartzara eta gizema tordu hor, eta igual... Eta jazuan ikatua, okazu buru... Eta ez hau, ezer egiten, ez igual ez dago, oza, ja bukatu zuzure egin barre zenuen guztia, igual sei hor, bosto du pasatira, bukatu zu guztia, zer da ez zintzera etxera joan? Akasa. Gozo da, eskantzatua goa, urrengo gurean hobeto ez? Ja, nik ostirelak adibidez ez izan lan eguna. Bakarrik astelenetik ostegunera. Hoixe da? Gehienez. Hoixe da. Eta hori, egon zen reforma bat proposatu zuguna, lau lan egun eta hiru esto. Eta jendeak zan zuen, bale, baino kenduko dugu soldataren parte proporzionatua. Ah, ja, claro. Baino eske hori ez da lana aldatzia. Hori da kontratuak mostia. Hori egin lehike, bai, bai, kaleratu zeike jendia. Ah, mira, ya no trabajas, eh? De puta madre. Baino ez doia hola. Ez dijo hola. Baino, protesta gehiago inbidea. Inbidea, bai. Poco se quema. Poco se quema, eh? Poco se quema, hori da nire konklusiñoa. Egia da batukada que badakitela hori violentzia, esan duen zuen moduan, ez soinu violentzia, no? Baina egia da, ostia, erretzearena gero... No, porque gero jendia ya... Planeta entzat positiva da Macron? Ez, lógicamente, horregatik erretzen dugu. Azkoz dere positiva da erretzea, baina diot. Igual beste... Gauzaren bat, pentsatu beharko gara. Bai, gauza individualagoak. Igual, hobeto planeatutakoak. Performatiboagoak. Igual, gauaren erdian. Igual, operazio organizau bat. Ola, edo... Igual, joan lanera biluzik. Fua! Joan lanera biluzik, eta orduan nagusia... Ez dain zu, ez. Ez intzara etorri, jarretxera. Ez intzara etorri, ordainduko zut igual. Ordainduko zut igual. Ui, markatu. Depende de lo buena que estés. Habia bretako edo. Bretako abitzen. Ez que, el timing izan da oso... Badakit, horregatik egin dut. Esan dut, nena, ba bien, baina ez da faltxua. Osa, egiten dut oso... Interpretatiba. Sos artes estenikaz. Zongi.
Esan bide ban, lanarena eta violentziarena. Ah, bai, badakitzue, hau da dato kurioso bat nire dena esan telebistan, por ninguna razón en particular. Baina, ordena hautsi nahi duen edozein akzioren zat, askoz ere erabilgarriagoa da egitea hainbat protesta txiki toki desberdinetan claro. Batera, bat handia toki baten baino. Esan nahi, zukin gure bozu manifa bat. Egongo gare, danok, en la plaza del pueblo, iruretan. Polizia esaten dau, ok, eta jartzen da onduan. Nio zuten mozu, eduki bi gau, este grupo, hemen, beste hau, han, beste hau, hori, eta ez jau abixau bihar esat. Igual hori da manifestazio nientzako bidea, baina nik ez dut nahi inzitazio horiek egin telebizan, da bakarrik dato bat. Usaren zaite, igual sexio bat irakitzeko, Estatistiko ki, Tips manifa bat egiteko. Tips, por ninguna razón en particular. Usteko. Hori da. Claro. Informazio ongi dauden gauzak. Ongi dauden gauzak. Informazio bat, ni fu ni fa, bakarrik esate arren, jendeak eukitzeko jakintza hori bere bere, jendea oso kuriosua da. Bai, egia. Jendea bat izatau, nik ez dote zer inbiar, baina egin beharko banu, nola egin beharko nuke, ba hola. Nik ez dote zer inbiar. Horrela dago kolapso bat, ez? Bai. Se ezin dute kontrolatu guztietan... Porque historikoki polizia... Baina ez badakizu non den, ezin duzu, aseiztara aurretik anantor, ezin duzu antolatu... jendea, polizia... Hola, joateko ez daki, zenbat pertsona, zenbat daude, amar, eun, berreun... Pero polizia historikoki ez dago osatuta jende azkarrenaren gaitik. Orduan, jolastu behar da horrekin. Kartekin, gure kartekin. Hoixe da, jolastu behar da, almuz. Tips. Hoixe da. Hau da, zure ongi daudez gauzak sekzioaren... Ez, daukot beste bat. Daukazu beste bat? Sekzio bat edo beste... Daukot beste gauzu bat ongi dagoena. Ah, baina, venga. Pues emai oso. Ah, bai, kaixo. Urrengo berria bat edo. Kaixo, danalizioz naiz. Eta nahi dut egin, ongi dauden gauzen inguruko sekzio bat. Nabil aklaratzen programaro, pues, porque honek ez dauko kontinuidaderik zure etxeetan. Baina orduan, badago debate asko, baina badaude gauzak ongi dauden eta punto. Eta gaurko ongi dagoen gauza da, jendia zure bizitatik ateratzea. Esplikazioak eman gabe. Kalera, berdin da. Porque badaude, no, kalera. Alusioa, osea, pentsitzen dugu. Ez da, izango zure gatik. Dai, atera biot ma. Bueno, ez nire gatik zuzenean, baina... No, baina, zauen preparatu etxetik, Ah, bai, que fuerte. Total. Porque badaude hainbat escenario gure bizitzan, bai laguntasunean, bai lan munduan, bai mundu sentimentalean, non jendiak inoiz ez du hartzen kontuan amaitzeko posibilidadea. Badaz, erlazio batzuk amabost urte dara matzatzenak kristoniko kusidadiak jasatzen, eta jendeak zetau, baino zein biagau, porque utzi ez, nola ez ez, kalera. Tipo hau, ez jatzu ondo jausten, ja, saiatu zare lau bost aldiz ez egiten berarekin, sei aldiz, zein bio, zuberi bizitza konpondu, ez. Amabost urtean sei aldiz, da, jode. No, hau da beste adibidea, zia hain bat adibidea. Jendea largau inbia da, despatxau inbia da, ez are bakarrik gelditxuko, eta gelditzen basare, puta bada. Hombre, bakarrik gelditzarena da oso sensazio txarra. Ez nahi bat. Kontaidazu. Eta bakarrik, baina egia da pentsatzen dugula batzuetan, nik ados nago zurekin, pentsatzen dugula batzuetan bakarrik geratuko garela, baina beretan ez gara konstiente gure inguruan ditugun beste sare eta, osea, izaterekin virus palau pertsona hor daudela, ez? Eta positiboak direla zuretzat, jazta, oza, ez duzu zentak izan behar, ez dakizen olako sarea, ez dakizen, oza, pertsona guztiak ez dira esentzialak. Eta estatistikoki, 8.000.000 jende dauz munduan, ez ari bakarrik egongo da farikien bat. Hori da, zurekin konekatzen duena, eta bada, o, mazbale... Zure frikada bera dukana. Bai, mazbale bakarrik egotia txatu akompainauta daño, eta jendeak dauko, tolerantzia asko. Nik badukat. Gauzei, egon bida, haike despatxar. Bai, nire dukat tolerantzia oso altua, a la tontería. Inbida un spring cleaning. Bai, jaten dut kaka. Mira, nire akurri dut, ez que azkenotan, nola nagoen, pues, arazonekin. Osa, bain zu zurek bizitzatek norbait kanporatu. Bai, dago pertsona bizitzat enkistauta. Bai, oso enkistauta, en plan tumor cerebral. Osa, en plan... Pues tumor cerebralak, en plan tumor cerebral. Bai. Ta, alka, azkenotan olako kontenidoa ikusten, sare sozialetan, en plan de...
pues hori, autolaguntza, hemendik ateratzeko eta hola, ateratzen zaizkit tipikas frases de autoayuda. Direla como ok baina. Ez, baina batzuk oso honak. Bai. En plan, bat kusika batekin, comenta el mundo. Si la vida te da limones, haz limonada. Eta, la vida dándome limones, limoi bat sin fruto, o sea, en plan, dena azala. O sea, en plan, una puta mierda de limón. Hazte un cubata. Sabes, hola, que zara. Ez, baina entzagoen bat, egin nire lagara zepillo bat zen, naiz eta zure bihotza goze egon, ez duz erratikan kaka jan behar. Claro. Uy! ¿Qué me cuentas? Es que daude pillo bat oso onak, eh? Like! Like! Oida oso ofensiva para con la comunidad coprófaga. ¿Coprófaga? Va dago nicho bat. Ta ni ez naiz, coprófaga. Va dago bihotza dekin kaka jaten duen jende. Eta jende hori ez da datu behar. Bizitza publiko. Muy fuerte, mira, lehengo gunean kontatu zuen ez dakit zegoen, bueno, ya de coprofagian, hitz egiten dugula. Copón sagrao. Bate kontatu zuela bere Tinderren izan zuen... Esperientzia bat. Esperientziarik okerrena, ez? Eta ez dugu, pues nirea bere horren ondoan zen esperientzia ona. Bueno, pues juntzela... Hori honala ere, konparatzea, esperientzia txarrago izan dituen... Bai, ez que igual kontatu nia, ez non kontatu zidan. Nik badukot bat. Igual da hori. Oi. Geratu zela neska batekin, tardun... Dar eleza. Vale, ez zuri gertatu da, ez dula baizik eta zu kontatu dira zula, ez dakit, norbait kontatu, bueno, la historia. Geratu zen mutikoa neskarekin, no? Eta joan zen afaltzera etxera, berarekin, gomidatu zion neskak afaltzera. Eta nun, janzuela, no seke, eta bapatean, tripako minarekin, hasi zen, hartu, jo, igual ez zerbait gaizki sentatu zait, jo que se, pues igual zegoen hau pixkate, jo que se. Gordina edo. Gordina, jo que se, o pasau, o bueno, ma sentau mal la cena. Eta joder, tia, joan barna iz komunera barkatu, ez que nago triparekin gaizki tal. Bueno, juntzela komunera, pues, botazun hor sekulako kagada, en plan... Daiarria? En plan, erretrete... Erreforma? Erreforma? En plan, erreforma laboral de Francia? Hori da, eta Espainiakoa? Eta Espainiakoa ere bai, eta en plan, reforma laboral, kaka en plan, reforma laboral. Tardun, aterazen komunetik, eta txulizen zukadera, eta neskak, ai, bueno, barkatu, Juan Barna izela momentu batean nesak izere egitera, no seke. Neska? Bai, tardun, que tardabak eta... Zertan ari zen neska. A ver. Zertan ari zen neska. Muy fuerte. Zertan ari zen neska. Ta tardaba, eta tipoak esan zuen, joder, non koño dago emakumea. Eta tipoak kaka egin ondoren, no? Joan zen zukalde, desagertu zen, egin barduzte dakiz zer. Juan zen komunera, ai, maider. Tardun, jun zen komunera, en plan, de tío, non dago tipa, joan zen begiratzen etxe osoti, no se que, sartu zen komunean, y se la encontró, jaten kaka a kutsaradas! Baina esa buen bota bombilla tipoak. ¡Es! ¡Pai! ¡Me niego! Esa buen bota bombilla tipoak. ¿Eh? Esa buen bota cisterna. ¡Ah, no! Es que no funcionaba la cisterna. Egilla da. Harry sí. Esa antipanaria. Perdona. Ya he jodido la historia. Lasai. Kaka egin zuen. Itzuli zen sanciones, kari, joder, barkatu. Kaka egin dut eta ez dijoa... Cisterna. Ah, lasai, askotan gertatzen da, lasai, no se que, ya... Eso, nik konponduket. Eta, junzen komunera, y tardaba. Vale, he jodido de la historia. Ese. Baina, ya está. No, que me da igual. No, baina, esan gozo ben, ni konponduak. Es que el factor sorpresa era ese. Pero es que nahez super txarra kontatzen historioa. Ez, ez dara txarra. Ez, baina, que daukat memoria txarra eta azten zaizkit gauzak. Nire imaginazioa ya funtzionatu. Baina, esan zuen, ez doia ziztona, esan zuen, bai, ziztona bado ya. A ver, de todas formas. La tía tenía todo orkestago, oza, berak, bere modus operandi zen, gonbidatu tipoa afaltzera, afarian zerbait jarri, laxante, alguna puta mierda, eta, gero, katea usten zuen desaktibada o lo que sea, eta tipoa joaten zen komunera kaka egiten zuen, eta berak, gero, afa. De todas formas, a ver, parentesiak irakitzen ditut. Fora, ni joaten nahi zorbaiten komunera, egiten dut kaka. Ez dijoa cisterna, eta ez dut tipoari. Ez dio tipo edo tipari usten sartzen nire kaka... Txernobil, apokaliptikoa. Ez dakit konpontzeko, ez dut, ez hartu? Sartuko dute ura, eta botako dut, eta... Eta
nire asuntoa, eh? Ja, baina ez que guk emakumeok igual daukagu desberdina buruan hori gestiona, kakaren gestioa da desberdina. Hombre, gizonek tipa, lehen ezarik dago la suda, eh? Tipa honen kakaren gestioa basan desberdina. Definitivamente. Baina ez nire desberdina ez. Gua, tio. Orduan, historia horren ondoren es como, bueno, pues nire Tinder cita guztia joan dira super ongi, eh? Ba, nire utireki beste parentesi bat ikusten ari diren familia, euskal familia maitagarrientzat. Zaten, eskerrik asko, aste bat gehiago etortzea gantik, Nafarroako bufoira zuen bizitzak aberaztara. Txin-txin. Eta, nire eta bila koprofagiarena. Ah, bai, gau da nian seksinua. Bai, ongi da honen seksinua. Eta hori da, jendea largo den bida. Eta egin duzu, jarri duzu praktikan, hemen duela gutxi? Duela gutxi ez, baina nire bizitza osoan zer, bori nire laguna asko ez ditut. Oain txe bertan. Eta da honen gatzik, nik egite dut Marie Kondoren metodua baino jendeak. De Marie Kondo. Artzen dut... Artzen dut jendea hola sorbaldetatik, fuerte, eta ez dut, persona honek postu egiten da, edo ez. Eta normalian da ez. Eta normalian bebez eta ustie, zetan sabitz. Baina berdin da. Eta badao jendea postin zaituela danen. Badao, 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 nire lankide maitagarriak hemen Nafarroako bufoian. Lagun gutxi? Poses beteta. Baina honak. Bai, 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 bai. Eta koprofagoak ez direnak. Definitivamente ez. Ez dut prejuiziorik koprofago, jente koprofagoak. Ez ni ez bere, baina... Ni bai, barkatu baina ni bai. Ni uste dut baietz. Osea, ez ni ez... Esa perruen ez ez, baina bai. Ena respetat, perdona. Osea, ez que... Ez dut prejuiziorik. Ez dut hori respetatu. Osea, azteko, tio, ekoli. Osea, ez que, tio, hiltzen alzara jaten hori. Maider, kontauko zut nik zauri nola hil alzaren zeu. Nola. Ez dago praktika insalubrerik zure bizitzan esango zenuke. Zer, yoga mam estiloko pertsona dietetiko bat zure organismoa dago guztiz garbi orain txarretan. Egingo banizu analizi bat. Urtengo zan guztiz garbi. Bueno, baina... Ez, baina... Zerbe gaitik. Elekoli... Hori egongo da testen bat, edo egongo da una praktika konsensuala. Ja. Del skat. Ai, tia, baina, no se... Skateboard. Ez zait gustatzen hau. No, niri ez zait gustatzen. Baina hor dauz. Ez da imaginatzea. Hor dauz handia. Eta ez zait guztatzen intrusiboki egitea Maider den lagunaren zitaren moduan. Edo nire lagun baten zitaren moduan, bebai. Definitivamente no. Bai. No, abixau enbiar da. Eta ulertzen dut abixatzia komplexua dala. Baina bat dauz handia. Behin pasau jaten. Osa, ez jaten pasau. Baina behin ez lagutu nahuen tipo bat. Oso, oso, oso guapua sana. Oso guapua sana eta behin egitze egiten. Eta gelditzeko eta batu da. Esan zuten. Bai, eta zuk egin gozun nuke hau, Tani? Kaka, bere Bueno, mira, nire hori... Eta zena, enbeira, momentu baten, eta gero dutxarako ya esta flafa, ez da, no pasa nada. Bueno, dutxara soia zeu, porque nia du. Baina, ez zena, momentu baten, nien bota, zena zuten, eta kaka, eta zena, mia ez. Hori ez, hori ez, tani, vale, no sé qué, eta egon gina hitz egiten, eta berri bat erasoen tu mia, tani, ez da, ez da, ez da. Eta irugarra nian edo esan, amen, ez que inbi eusta, en plan, momentuan, eskatu bi eusta berriro, eta izan bila oso inkomodo. Baina super guapoa, tipua. Eta nire gorputzaren min guztiarekin utzi nahuen bera egin ez egitea. Baina guaporena eta ez guaporena. Baina esan nahuen segatxik... Koprofagoa bada, tio. Esan nahuen segatxik egin bio zu hau. Esan zut ez ez, ja, behin, ezin jo zu eduki seksu bestelako bat nirekin da gero egin zere gauza. Claro. Dio zer, bakoitzak bere bizitakin, bere mobidarekin. Egin jala gure da baina, baina ni utzi daki, hartu egun bat libre. Ja. Eta gero ja jarraitxu. Baina, bueno, ezin izan zan. Eta gaina. Beti esan dut. Bai. Beti esan dut. Ez du kaka jango. Beti esan dut. Ez, nire ikzela oso kotxina, seksuan eta olako gauzen. Eta seksutik kanpo ere, bai. Bale, bai. Hombre, apuntatzen du zerrendan, nire zer egiteko zerrendan, dutxa hartzea. Bestela ez nahizu zeitzen. Eta lehen dira irugazte idatzen nuen zerrenda, eh? Eta egia da, erakutsi Maider. Dutxarme. Bai. Zetas. Ez dut esango noren izena. Bale. Nire lagun bat entzako, zetas. Bai, mietaz du revuelto bat. Ropa Bilbo mas neceser. Comprar flores pelo en Bilbo. ¿Flores pelo? Ah, flores pelo. Regar. Vale. Eta hain jada, no? Igual. Ja, baina egin nuen... Regar, zerekin, pixarekin? Bai, oize. Hori nire izela zo kotxina, seksuan eta seksutik kanpo, baina daukat limite bat eta da kaka. Kaka. Letu alet. Kaka da limite. Zuk egin duzu bakarrik... Ez ditu limite asko, gero horretela jotetai bizitzen, baina kaka da un limite muy claro. Inoiz ez dudala... Bakarrik onartzen duzu erretrete reformaren erdea. Bai. Erretrete reformaren erdea. Hori da. Bueno, botaka.
botaka ere egin da, eta itekia erretretean, nire hori da limite bat. Bai, bai, bai da limite. Eta jende batzu... Uf, kasko. Bada, ahi da todo. Ahi da todo, tia, ahi da todo. Pixa bai, pixa bai. A ver, pixa, baina zen botatako pixa, porque goizean goizeko pixa ez. En plan, ura asko da nondoren, urgantia, jangabe... Zainzuriak jangabe hori da. Hori ditu zainzuriak etxean. Bai, pues, jan... Hori da iaia eskuir pesada, ez? Porque da, basikamente... Bada. ¿Ves? O sea, básicamente. Bueno, baina eskuertak ez dauka usain txarra. Bai, baina pixa... Pixa, zainzuria jan ondoren, bai. Bai, zainzuria... Horregatik, diot. Vale, vale. O sea, pixa egiten duzunean, ura asko edan eta ondoren, bai, da... atelzen da txuria, hori da... Basicamente... Super saludable. Eaten alduzu, no te pasa nada. Ez. Montepinos. Hori da. Baina zu pixa egin, zuri pixa egin. Bi gauzak. Bai. Bai. Pues a tope, oye. A tope. Vale, va. Bueno, equipo. A ver, urrengo berria, da pixka bat, Nik formatu nahi nuen zerbait, baina eske nola joan den programa ez dakitzen olakoa ateko zaiguna. Da sekrezio korporal bat den inguruko berrean. Ez, a ber... Eta jaku bakarrik ja odola... Ez que nik ikusteko txino somos. Nik ikusten dut... Bueno, ikusi nuen beste egunen EITB-en egiten dutela programa bat. Eta programa horretan gombiatu zuten tipa bat zela sinestesikoa. Eta gure lana da egite beri kopiatzea. Eta gure lana da... Badakitzen den sinestesia. Sinestesia die bi gauza. Sinestesia die bi gauza. Lehenengo da rekurso poetiko bat, non zentzumen baten informazioa bestiarekin nahazten duzu adibidez, bere begien zapor... No, hori da pixka kanibalismo. Baina, bi zentzumenen lagakitzu nahazten dira. Bere ahotsaren kolorea, adibidez. Itxen zabein asko rosarito en la voz. Es un color de voz precioso. Eso es. Sinestesia. Zein da kolorea? Eta gero bebai da... Rosarito. Rosarito. Eta gero bebai da, kristoneko milonga bat, jendiak inventatzen dagoena, Twitterren popularra izateko, esateko, lau zenbakia urdina da! Ni badaukan lagun bat, erai. Eta bost zenbakia laranja da! Bai. Osa gutzen zuen jendea imitatzen duena, hau. Bai. Nik ez dakit inmentago denek. Jende hori? Zure bizitzatik, at! At! Zure bizitzatik, at! Hemendik, at! Uztan esala, jende horri... Tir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 i
zinela. No, hau da Maider, eta hau da ni. Bakoitzak bere, venga, esplikatu zure. A begira, hau da gure Maia, eta hau da Maider, eta ez dudan ez begiratu eskuinera, ordu osoan, uste nomen moño bat zaukola, baino ez. Guzteko zela gunda okada. Eta gaur dut nire gulia oso pixka bat, emo moduan, hau di eskuak. Da zure usaila, hau. Hau di eskutsuak, ez dira titixak. Hemen da titixak eta eskutsuak. Eta hemen da itxaso, dala sudurra daukon bakarra. Bene, kiskurrekin. Zare, presentadora, sudur gorren. Hau da, okotzu sudurra. Eta da, okotzu zuek iskutsuak eta... Que se tiene sentido. Eta hau da nire eskulan dago. Oie, ez da jitoso violentoa nahi zen, baina pistola batek uste dut hor. Bai, nik ere bai! Ah, behira! Muy fuerte, tia! Hau da, gure violentziaren simbolo bat. Ez que salia sin estesika. Pistola bat izan dut, ze pistola, eta zelatik gogo jendea pistolaren gainean. Ja. Tia... Que problemitas! Hau da, psikologo aranean, joaten zarenean, kritika ez dira. Psikoanalizia sudur gorri. Osa, Nafarroako bufoian, ez que jode, me despinta el kartel. Ja, kartelak despintatzen du pillo bat. Maider, zer ikusten duzu hemen? Loretxo bat. Bai, bendian, loretxo bat. Da kalamardo, eguz. Ni horrela. Kaktus. Ah, begira, bai. Kaktus bat. Izan daiteke. Vale, eta zeuen eskulana. Maider, a ver, Maider eskulana. Jagaz full preskolar, eh? Full preskolar. Ja, ez gau fingiruten, bez, itxen gabitzela zerbait. Bueno, pues hau da, da tipo Pokemon gata, pelea, oza, de una lucha Pokemon. Ez dozu Pokemon asko jolastu zeuk, eh? Ez, baina nire Pokemonak dira alua eta ipurdia. Ah, behira! Eta bakoitza dauka bere boterea. Bada, kaka? Eskuirtina, da bestea da kaka. Oie, me encanten! Eta izan da pixka bat... Izan da pixka bat gure gaurko tematika. Claro! Bai! Bueno, gaurko eta nirea egunerokoa. Orduan, da... Eta gero, hemen kaktus. Da, hori da. Eta dugu, la Santa Trinidad, que se llama. Claro, la Santa Trinidad. La Santa Trinidad. Trinidad eta Tobago, gure gaurko programa. Buah! Se ona. Buah, bueno, Trinidad eta Tobago. Urrengo egunerok arriba, Trinidad eta Tobagoko berri bat. Ah, behira. Pues ni hau egin dut. Se, hostia, deu polok estiloko. Bai, pues ninen torren pixka bat horrela biltza, en plan, enfuruñatua. Eta gero ekarri ditugu horrela iruen artean, como destellos de luz. Osa, que zure sinestesian beltza eta gaitza asoziatzen dituzu. Eta gero hau zen como... Baina gero izan da como smiley. Ah, behin. Kame, kame, kame! Eso es una mierda. Eta horrela lagure sinestesia, oso ondo talde. Que guai! Eta orain, frogatu zeuek zure etxean. Zein ditu zaizuen horko programa. Egin zuen margolan kristua. Egin margolan kristua. Bidali gure e-mailer. Bai! 807, 600... Ez! Bidali alizkigute bera. Bidali gure e-mailera eta jarra izuen. salvamagazina@gmail.com salvamagazina@gmail.com Eta ez aztu sartzea zuen tarjeta kredituko numero. Atzekoa ere bai, guztiz behar eskua da. Eta ikusiko gara, urrengoan. Urrengoan, bueno, pues, mila esker, talde. Oie, ez, urrengoa horren ikan ez azkenekoa. Ez, bat dugu gehiago pronunziago. Ja? Me quedo sin comer. Hori da. Come mierda. Come mierda. Bueno, venga, danera, hauek saltza, zu saldu eta gero... Merkatu berekin. Zabeko ditut nire gelan, eskerita, hemen bai azpix. Marabi, hemen bai azpian, hori da. Bai, ba. Bueno, biko leo daizan. Venga. Agurua. Oso postik, margolan klase honekin. Nire. Pues nada. Ay, ene. Ya hemos trabajado. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.